Aurten ingo dugu lauan bazkaixa gure artean, eta gero ja bostean bakoitzak bereko harria blusekin juten da, eta hor ja egun fuerte bihar da. Zuk ziur kuadriako bazkaria daukazula gaur. Bai, fijo. Egun urtero egiten dugu, eta batzu bokata edo jaten dute, baina guk oso ondo jango dugu. Entzala batzu, pasta, gero solomillo edo txuleto, nahi ongi, tripa betetxeko, eta gero ja txupinazoa ondo jateko, eta txampaia botatzeko, jaitzen dendean zeledon, eta dana. Hau, zer da, bazkarirako? Ez, bazkariako ez geroko. Bai, geroko? Txupinazoan botatzeko eta jendea bustitzeko eta agu bustitzeko bai. Eta bazkarirako zer daukazu, hau bakarrik? Ez, hau azteko, oin poteuan. Gero ja bazkarien ez dakit ardaua edo dauana, eta gero mendakagu dana ja txupinazorako dana prest, edateko, botatzeko eta disfrutatzeko. Ikusi duzue Gasteizen kuadrilla bakoitzak badaukala bere menua eta baita bere plana ere bai. Eta iaskit aurko gaurkoan, El Clarete Taberna daukagu gurea. Aizu, gaur egun handia da, egun berezia da gasteiztarrentzat. Zein da menua? Menua, bueno, gau sarrerak arraina, aragia 6, bi postre sortzi, beratzi, eta entrante, bueno, jartzen dugu baitare gazpacho de frutos rojos, hori, beratzi 10 plater. Ezkenian da, betiko foa, betiko ardoko saltza, eta hori, hartoa. Betikoa, bueno, nik hori nire etxean beti, ez ez jaten. Bueno. Gaur da, egun berezi bat, baina dia fuerte biharkoa da. Ondela urte batzuk, hasi dira jendea, hori, prefiesta prestatzen, ez? Da, ja juten dira bazkaltzera, eta, bueno. Bueno, zerbait astatzen utziko aldi dazu? Bai, noski. Zer dakago hemen? Ez? Ez pentsa. Ez lan egiteko, probatzeko baizik, ez? Ni lanera etorri naiz, baina batzutan lanean gauza pasatzen dira. Ondo jaten dezute hemen Gasteizen kuadrillaren egunean? Ez pentsatu, baina gaur egun espeziala da, eta Eta zergatik da horren berezia zuentzat? lanka, jaiak, Bueno, a ver, konta idazu ze plan daukazun. orain zelenera jango gara, eta gero ja festa gehiago. Eta zer kantatzen da Zeledon jaisten denean? Venga, Zeledon!